Gaur antzerki bat egingo dizuegu, eta bere izenburua da Gorbata Saltzailea, eta orain laburpen txikitxo bat egingo dizuegu. Ambrosio langabezian dagoen gizonezkoa da. Egunero lan bilari da, baina atzeraka bidaltzen dute gorbata ez eramateagatik. Eta bere familia aspera egina dago gauza bera behin eta berriro entzuten. Behin, inoiz ez zuen esperoko lanpostu bat eskintzen diote, eta hainbat egoera xelebre ostean. Eta bere familia aurrera ateratzea lortuko du. Gaur ere betikoa jan beharko dugu, katazara. Nire usten dut kaka ez dira gustatzen. Eta nire ere ez. Lasai, aitari txengo diogu, ea dirua badakarren. Bestera betikoa jan beharko dugu. Liristak eta liristak, besterik ez. Nire ikastolen ezagri Eta hori zergatik? Oskar handik botatzen ditulako eta gainera kristuen esaina daukatelako. Hori egia da? Bai, baina nire ezin dut aguantatu. Aitaren eta semearen. Kaixo guztioi, zer dago bazkaltzeko, goseak akabatzen ator. Zer egongo da bakarri esan duzu dirurik ekarri? Nola nahi zuen dirua ekartzararetik botain haute eta. Zergatik zer egin duzu? Egira, lanean joa naiz eta nagosia badetik nondakara gorbat. Nik erantzun dugu prakak erosteko ditu daukala eta ezin dudala gorbataren hori. Eta guan zer? Gorbata oso importantea da, eta ikote hortziko eta kare gore guztino. Aita agosi naiz. Nire, bai. Tira, zori diristak. Ama, nik gehiago nintzen. Ez, bestera buskat kasuko zara. Bihar lan bilagatuko naiz. Ongi ditzen ez, zenitza da diristak. Oso da gaur. Bai, inoizkatzen da beristerik zuzena. Ba, hola. Zer dugu? Begira, nik ez dut lan egin nahi, baina dirua behar du. Nire lagunak motoa dauka, eta arekin ibiltzen gara aztertuta gaudenean. Baina egaldeko gasolinarik ez dago, eta guk abiadura behar dugu bizitzeko. Zer nahi duzu eta zer ez da lurde? Zaude oso erraza, gandera joan nahi genuke, dikatu bat egiteko modukoa, egun da modu arraski eta nire hori kontua da. Horixe besterik ez. Eta zuen lan bila? Bai gizona, egunero etortzen naiz. Hauek lan ematen didate, eta xo orduko lanetik bota egiten Zer jartzen. dela eta? Banek ere ez dakit oso ordu. Oso dotore jazte naiz ikusten bizinez, eta usaina ere nabarna. Bai horixe, otore benetan. Mesedez, alde, eta duzu ikusten emanatuak intelidazioela? Aizu edukazio pikin bat favorez, kutsatu gabe behin ikori. Ez durak enoginen ez dut etxean. Jakina, dirurik ez dagoenean, urapen egiten. Ez azkeriko zertxeko zinela? Pare bat iaiteko izango dira, zer bada. Beldurgarrezko kiratxa botatzen duzulako, txo. Zergatik ez oso hauzekin hori izten? Zer da? Nik ez dut egon Arrazen duzu, ez dut direz. Begira, txo, bakaioa zara gero ez du gehiagin eskatzen, ezta? Justizia alatzen dugu zena, eta pixatu egungo gara, agur segatotu duztena. Baina, hau nahi ezina da. Kokoteraino nago hori dela eta txiki egingo nuke. Konosko, hemen denborak berikatzari gatu, bakaioa nahi ez duk ezer emango eta urrutik jota zego gainera. Aurrekoa, egun baita zuen. Ara, lan nire dut, eta egun dut. Semena dago, eta matzea gozea, eta zurekin, nazen zura, ez egin, zer izan dugu, txinta nago, uste galdua zerbait zuretzako. Benetan? Bai, uste primeran datorkizula, zaude. Hau marka, gorbata saltzaile, nor eta benor gorbata saltzen, gorroto ditu, modan baleude xukira. Panturatxo zinegonez da, mutil ederra. Oso guztoko dut, aztoko panturan da, gogorra tindatzua. Niri bere laguna gustatzen zain. Jebia, hori bai gogorra. Praka bakero zikinak eta horratak eramaten ditu egunero egunero. Bai, izagutzen dut, nire panturatzen laguna da, akaitza baino gogorragoak biak ere. Ean eskatera mazurtatzen ditu, hankaixo pankorka. Zer duzu guk ez daukagu sentimentu entzun. Eskaintza gara egin ditu ez, goxatu bana erosten badezue, gorbata bana emango dizu, zer egitzen zaizu, Gotxoki bana, zuez daude burutik sane. Non bizizar da zu? Oionen, zer bada? Hau ditikota dago, zozantza da peratzen dut bakian. Entzun ondo, gorbata bat erosten baizu eta sinergai jazen badiezu dotore, baina dotorea egongo dira. Bere pankrazio eta nire jebia gorbatarekin, zuez daude burutik sane. Erosu gorbata, Zeiekin amonari.
Martxoan eta txotxarrik ere ez lehen taldera. Kaixo jauna, kaixo, zua izogutorea, akaedera, planetaina, tatamia pata, baina zer da huen bata faltatzen du. Bai, etxean utzi dut, berandia egiten du eta. Baina zer esango dizuke nagusia hor bat gabe ikusiko bazitu? Ez dirateke zertxere izango. Zer diozu? Alaxe da, nire ez eta nagusia. Horrela bada zer ere, zer ditu. Berriro da lista joan behar. Hagamos gure ikutua. Ene bada, bulogo protikoa, adarra pokal dugu. Zer dugu azela mustu zer ikusten duzua gombata santzen. Gorbata autorea bai jauna, zua aldezari bat. Bai horixe, hau, gustatzen nazen du. Zer modu gorbata duzau? Proba ezazu beste bide. Bizo xamarra aukeran, proba ezazu hori, eta beste hori. Hori ere polita bat. Zer gustatzen nazen zuen? Bai, baina susik ezako bat ezin duzu. Baina, Andrea, ez alditu ikusten nire gombata politak? Politak, hauek polita batera gizarteko eragina nahi. Hazen dukatzen jendearena, ez agindu. Ez dago eskuiderik, hau ere nire hazen dukatzen jendearena, ez agindu. Zer duzu izan azten nahi izabelegan eskuntzak bat egingo duzu. Jortu pasa ditut, eta ez gorbata beraren eta gorbata, ez gorbata berik edo. Hori besterik, Berriro lista joan beharko ditugu. hori besterik ez da lagunduko izan. Hauxe zoriona, begira nor du nor, Nicole Kidman oionen, azkar kamara. Lasaitxo, esari gabe. Nicole ongi etorria oionera. Bai, kaixo. Nicole, zu beti bezain originala. Gorbataren gaitik esaten duzu bai. Aldazken moda eta izan, emakumezkoa bere gorbata eramata. Eta zer moduz azken filma? Primero, no saberki, nire aurten ere batekin, dotore baina dotore goztera. Eta nolako jazkera zeraman ikuslegoa jatzen eko duke. Hola, nik uste gorbatak egiten ziola. Beti gorbata zejoan. Gorbata loreduna, berdea, goloia, baina beti gorbata. Eta nire ere gorbatek txeratu egin arte. Mila esker, Nicole, neu ere gorbatera eskera noa lehen bailen. Gaur, xerra jango ditugu, bai horixe. Egunon, gaur antzerki bat egingo dizuegu eta bere izenburua da gorbata saltzailea. Eta orain laburpen txikitxo bat egingo dizuet. Ambrosio langabezian dagoen gizonezkoa da. Egunero lanbilari da, baina atzerak abiatzen dute gorbata ez eramatea gatik. Eta bere familia askora egina dago gauza bera beti entzuten. Behin, inoiz ez zuken esperoko lanpostu bat eskaintzen diote, eta hainbat egoera xelek ostean. Eta bere familia aurrera ateratzea lortuko du. Gaur ere betiko ian beharko dugu, kakazara. Nire uste dut kaka ez zainera gustatzen. Eta niri ere ez. Lasei, aitari itxengo diogu ea diruiz badakarren. Bestela betiko ian beharko dugu, dilistak eta dilistak besterik ez. Niri ikastolan esan diatez iristagiago ez jateko. Eta hori zergatik, Euskara handiak botatzen ditzelako, eta handiak historien usaina daukatelako. hori egia alda, Bai ama, nik hori ezin dagoentatu. aitaren eta semearen. Kaixo guztioi, zirela bazkaltzeko, posiakak batzen arte. Zer egongo da badak, aurre ere zaluzu diruizikari. Nola nahi duzu nire bakatzea, lanetik bat egin altu. Zergatik, zer egin duzu, ha? Begira, lanera joan naiz eta nagusio baretik eta nena joan nago. Nik erantzun dio plaka bereteko justu bakala, eta zindara gorbatarik egin. Eta orduan zer? Gorbata oso importantea da, turkuria osteko zuen eta faldu gure natzina. Aita, gozen naiz. Tira bat, torri diristak. Ama, nik gehiago nahi dut. Ez, bestela puzkerka hasiko zara eta Bihar lan mila abiatuko naiz. ongi iruditzen zait. Zer moduzko daude listak? Oso goxea da. Bai, inoiz jantuan bilistarik goxoen. Ala moduzkoa.
zer dugu? Beira, nik ez du lanik egin nahi, baina dirua behar du. Nire lagunen motoa duka, eta bera zela askoza gorenean. Baina, debaleko batzen erik, eta nire behar dugu ikiteko. Zer bide zertaz, hau eta Lourdes? Zaude, oso erraza da, lan errespon nahi genuke nekatu gabe egiteko modukoa. Egunan erdu bat aski eta 1.000 euro poltsikorako. Hori xusterik ez. Eta, zubere familia. Bai, gizona, egunero etortzen naiz, iaia familiaka naiz. Hauek lan ematen diate asten ez lanen, torrengo egunean lanetik gote egiten arte. Zer di berta? Bada, egia esan okere zakit, oso dotore gazten ez ikusten duzunez, eta usaina ere, nabana. Bai, hori xe, dotore benetan. Aizu, edukazio biktima favorez bultzatu gaur egin behin. Aizu, urak egin nahi dizute etxean. Jakina, dirurik ez dagoenean uraken nire dute. Noizik da azkeneko zezkala dutxatzen? Pare bat hilabete izango dira, ze bada? Kriston kiratxa otatzen ez lako jo. Zerretik ez duzu hauzikin horisten? Zer da? Nik ez nio preparan dut. Beira, txo, bateia zara, ero, ez dugu gaiagi eskatzen ez da? Utzi morrosko, nik inera zer egin. Guztizian arte egiten diguzuna, eta kexaten gora. Hau, xakotek iztena. Baina, onartezina hau! Horre gaina hori eta txiki-txiki ingo nuke. Arroska, hemen denbora alferri batzen ari ditu. Bakai horrek ezin guk ez zer eman. Aurrengoa. Egunon, baita zen ere zer dugu. Begira, ganik ez dut eta durreik ere. Zeneagak eta marka guzea, ez bakitzen egin. Lasai gizona, lasai ezagin gara izarra ezak izango da. Etxita nago. Iruditzen zaipa daula zerbait egokia zuretzen, bai uste dut primeran etorkizuna. Benetan? Apustu egingo nukea da dela, zabe. Hau marka, gorbata sartzai, nori eta ninen, gorbata sartzen, losoto ditu. Modan bale dezukiera. Pankrazioarekin egon naiz, mutil edera oso gustukoa du, eta oztoko panki bat da, gogor eta indartsua. Niri bere laguna gustatzen zait, jebia. Hori bai gogorra, traka txikinak eta urratuak eramaten ditu, egunero. Bai, nire pankrazioaren lagunina da. Arkaitzak baino gogorragoak biak ere. Era nekatu hau asustatzen ditu. Kaixo panxiak. Zer duzu, ez daukagu sentimorik ere. Begira, eskaintze dara egingo dizu. Gorbata bat egozten ari da zer goxoki baina egingo dizu. Zer iruditzen zaizu, Goxoki bana, zu ez daude burutik san, non bizizarazu? Oionen, zer ba? Aburutik jota dago. Junan txarraterratze eta eman batea. Gorbata baina erosi eta senarroi gazten ari zuen dotore baino dotoreako lorenen dira. Honen pankrazietan nire jebia gorbatarekin, zu ez daude burutik san. Erosi gorbata baina. Ez zailo dira monari. Martxa horretak zuzaren irezikatatu. Kaixo, jauna, kaixo, zure egin dotorea, jaka, edera, jaka, kando da pata. Baina zer dago gorbata faltatzen. Bai, etxean utzi dut, opero egiten dut. Baina, nire kodile bat galtzu gorbatarekin. Zer esan gotu dizutena guztia gorbatarekin dut? Ez liateke ezertxore esango. Zer diotu? Alaxe da, neure izan nagusia. Bidela ez ere, honetan egin. Bai, agur. Martxo horretan, berriro de biztan. Ara, morrozko, begitan dut da baina. Moleo protikoa, ara joka dugu? Zer dugu, azten lanbozke egoki hemen izitea dizu. Uste duzu gorbata sartzen. Gorbata loterean, berzinan, plata lehiatzen, bat? Bai, hau, pero beste hau, pero hori, zin izatzen egin. Zer mogu gorbata xau? Zer mogu gorbata xau? Hori, zuretzatu, beste hori. Zer mogu? Gozeixo naro kera. Zuretzatu hau, eta beste hori. Hori epolita, zer, izaten atzizuen. Bai, baina xexik ez daukagu eta zin, erosi. Hau, hori, hau. Berriro de biztan. Hau ze txukuntasuna da. Baina, Andrea, ez da dut ikusten, nire gorbata polita. Polita? Hauek politak baina nik ere zikarri naiz. Haz edukazioa jendearen, ez da nire. Zer esan duzu? Ez ere, zer da nire dara. Martxan edan sexak ere ziakatu da. Pero zure zona, belarri zaren egarrez, puzu bate bat egongo bizu.
gorbatarik gatik esaten duzu, bai, hau da filma Parisen, emakumeak ere gorbata eraman. Eta zer modu zure azken filma? Primeran, oso ederki, nire laguna ere platik doktore baina gauzatea mazako. Eta nolako janzkera zeraman, ikuslegoa jakin nahiko nuke. Ulala, nik uste gorbatak egiten zuen, beti gorbata zijoan, gorbata loreduna, gorria, berdea, baina bete gorbatak. Eta niri ere gorbatek txoratu. Eskerrik asko Nicole Kidman, neu ere gorbata baten ustean egin joaz, lehen bailen!